ez, beti nota eman behar. Baina ez pentsa, batzuetan dena ezberdina izatean eko nuke. Julen ezberdin bat izan, zerotik hasi. Aske sentitu, aske izateko. Flipatu egiten duzurekin. Mikel landa ematen zenuen Turmaleten gora. Hartuko luke hark nire pedal kolpea, eta nik bere yeah. Ez, serio, eskerrik asko laguntzagatik. Urrongan zu lagundu behar diazu nire urtzaroko traumarekin. Txirrista batetik jistea. Benetan, kriston beldurra ematen egita aur bat muturrez aurrera erortzen ikusi nuenetik. Hainbesteko zuloa egin zuen lurrean bere lagunek sator deitzen zutela. Badaki sekreto gordeko diazula. Fiona izutaz. Zuzen eta desi ere gurekin zuten. Ezkerrak ez gaituzten bota. Zertan ari zara. Zer isiltasun aitore zinetan aztu nuen bihotz naizena oroitarazten zidana ezaidazu bengo. Ez nuen apustu hori egin behar. Ni egoista hutsa izan naiz eta ez nuen pentsatu.